Udalak ingurumena lehengoratzen jarraituko du Santa Luzian. Hala adierazi dute Gernika Lumoko udaletxetik. Espezie autoktonoko 70 zuhaitze baino gehiago landatuko dituela aipatu duten, eta abiakutsak eta intsektuentzako hotelak jarriko dituela. Ingurumen sailak ingurumena hobetzeko hainbat jarratuketa egingo ditu urtarrilean, Santa Luzia inguruko 3000 metro kuadrotan hain zuzen ere, Mikiene errekaren ondoan. Ingurumena lehengoratzeko proiektu honen helburua ingurune natural hori bizi berritzea dela aipatu dute udaletxetik, lehen eratze ekologikoarekin eta aldi berean gune interesgarri hori kontserbatzearen garrantzia herritarrei ezagutaraziz. Udalak hiri inguruko naturaguneak berreskuratzearen aldeko apostua egin duela esan du, naturaltasun horren zati bat mantentzen badute. Lehengoratzeari ekin zaio beraz eta ekologia hobekuntzarako eta biodibertsitate handitzeko egin dute. Aldi berean, erabilera publikorako jarduerak eta ekipamendua sartu direla aipatu dute. Ekimen honen bidez, kanpoko espezietako 14 zuhaitz moztuko direla primarratu dute. Hala nola, robinia, pseudoaskasia, akasia melanosilon eta pinus radiata mota. Ondoren, tamaina desberdineko espezie autoktonoetako 78 zuhaitz landatuko direla aipatu dute, eta Santa Luzia basoko aritzak zein Mikiene errekaren ondoko urkiak, urritzak, altzak eta lizarrak ere landatuko direla. Horrela, espazio hori pizkanaka eraldatzen jarraituko duela aipatu dute, paisaian eragin zorrotzik izan gabe eta herritarrentzako aisialdirako eta gozamenerako gune gisa mantenduz. Horrez gain, aristiari lotutako faunari balioa emateko ekintzak egingo direla adierazi dute, eta horretarako 5 abiakasa eta intsektuen 2 hotel jarriko direla aipatu dute. Taletan sortzen diren zur ondarrekin egingo direla aipatuz. Zurrila intsektuentzako bizi iturri izango dela aipatu dute eta intsektuak berriz hegaztientzako elikagai. Martxoaren 11an amaituko da jardun hau eta hainbat interpretazio panel jarriko direla aipatu dute udaletxetik ekosistema horien balioei buruzko informazioa emateko.